Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Ondo etorri Bizkaia irratiko entzuleok, bai, alan izaten da hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan eusko ikaskuntza izaten dugu geure artean, edo geu izaten gara eusko ikaskuntzan. Oraingoan bere gonbidatu eta guzti gara. Andrazkoak, gizonezkoak eta andrazkoak hartuko ditugu ahotan. Alantxe, aitatuko dugu aurtengo andrazkoaren nazioarteko eguna, emakumearen nazioarteko eguna. Horretarako emakundera jo dugu eta bertatik geurera gonbidatu Arantza Madariaga. Ondo etorri, Arantza. Egunon. Zelan zagoz? Oso ondo. Ondo zagoz. Bai. Hementxe ibiltzen zarazu beharrean idazkari nagusia zara, eta badatorra apurka eguna, ezta, martiaren 8. Urtearin pasatzen da, eta berriro gaoz, martxoaren 8 eurrean, eta, gabiltza, preparatiboak eta gauzak antolatzen, egun hori ospatzeko. Egun bakarra da, mezuak 4 izetara zabaltzen dira, baina honekatzean urte guztiko beharra dauka. Hori beti bezala, eguna bat izaten da ospatzekoa, baina lana urte osokoa izaten da, ezta? Eta garrantzitsuago normalean izaten da beste egun guztietako lana, egun horretan ekintzak eta antolaketak eta oran egiten dira, eta eguneroko lana askoz importanteagoa da, hor dago, emaitzak horretatik etorten dira, egun bateko ekintza gaitik, ez da, alan da guzti oso importantea da ospatzea eta horretan gabiltza. Horretan zabiltzi, berala sartuko gara egun horretan, zeure baimena daz, baina zelan hasi dozue ikasturtea, baina ezkero 3. hilabetean gara. Bai, urtearin pasatzen dala esan dut, eta bai, 2008 ja eurrera doa, eta ja martian gaude, ez da, hemen lanean zauzenean, eta zure gaietan sartun da zauzenean, dana pasatzen da oso harin, ze beti dakazu zepeak betetzeko, beti beste helburu batzuk, eta dana heltzen da, eta korrikan. Gerri bari pasadira ia honek hilabete bi, ez da? Lan asko kingu, ez dakiz horitzarrez edo ez, lan asko daukago orain dino emakunden egiteko, ez da? Eta horretan gabiltza, gure helburua lortzeko, berdintasuna lortzeko, lan asko egin behar dugu, eta gure lana edo gure eguneroko biherra da, erremintzak eta instrumentoak eta planak eta legea garatu eta beste instituzioakaz koordinatzea, kolaboratzea, eta eguneroko lana gurea hori izaten da, berdintasun politika publikoak aurrera eramateko eta gero gizartean nabaritzeko, ez da? Gure helburu azken batean da, gizartean nabaritzea, helburua geldiro ordoala eta bagoazela lortzen, orain dikan, lan asko dagoz, ez da? Lan asko eginda, baina lan asko dago egiteko, beti bere helburu berberagaz, ez da, urte aldatu dugu, baina bardintasunak hortxe jarraitzen dau. Hori da helburua, eta horretarako emakundek ardatz desbardinak diferenteak daukazela be aitatuko dugu, Arantza. Emakunderen lana, guk beti esaten dugu gure lana ez dela gestioa, ez da? Guk ez dugu gestionatzen ezer, guk gure lana da sakatzea edo impulsatzea politika publikoak maiganean ipintzea eta antolatzea. Eta gure lana izaten da, beste instituzioekin bebai, koordinatzea eta
eta purbet da, ardatzak edo bentzet, helburuak argi eukitea danak helburu horretara igual bide desberdinetatik, bai, eta bakotxa bere arloan, eta bakotxa, beren kompetentzien barruan, eta horregozak hemendak aguzenak, hainbeste instituzio dana lanean, baina, gu nahi duguna da, azkenean, danen lana batu eta helburura dana batera joatea, ez da? Eta hori izaten da guk egiten dugun lana, eta gero, sensibilizazioa bebai, gizarte mailan sensibilizazioa, kanpainak antolatzen, gero formazioa ematen bebai, uste dugu formazioa oso importantea dela, helburuak bebai lortzeko, azken batean, instituzioak eta baita ere gizarteak formakuntza bat behar da, jakiteko zer dan berdintasuna, zer esaten dugun berdintasuna lortzea nahi dugunean, eta horre gauza formazioa eta sensibilizazio bitartez bai egin behar dugu. Eta horre dira ardatze azpimarratzeko moduan horrek dira, ez da, sensibilizazio eta formazioa parte batetik eta beste batetik beste instituzioa koordinatzea eta eureri sakatzea bebai, ez da, politika publiko berdintasun aldekoak egiteko. Hori da. Esate baterako 2007ko batzarrera joko dugu, azkenetarikoan ikuste, eta hor zeuen 2007ko irailaren 7ko batzarrean esate baterako interesgarria tira, ez da horko ardatzak 016 telefonoa, ondasunak aitatzen dira, laguntza ekonomikoa, Andrasko etorkinak, zuk esan duzun terminologia bebai, hor badaukazue ardatz bat baino gehiago, ur bat baino gehiago, dandana leku berberera bideratuta, ez da? Bai, azken batean, berdintasuna arlo guztietan landu behar da. Berdintasuna guk esaten dugu gure materia edo gure gaia transversala dela, ez da? Berdintasuna ez da gai bat berehala lantzeko bakarrik. Berdintasuna da, esaten da transversala, arlo guztietan landu behar den gai bat, ez da? Azken batean emakumeak arlo guztietan gaude eta berdintasuna arlo guztietan lortu behar da. Orduan, hori esaten dana hori berba arraloa mainstreaming hori, hori da, ez da. Arlo guztietan berdintasun edo genero ikuspuntua sartzea eta horti bebai ikustea, ez da, begi gehiago eukin arlo guztietan. Eta, hori, bai ematen dau ekonomiko partean, bai inguru giroan, enpleguan, arlo guztietan azken batean landu behar da, horregaitik esaten dut, gure lan da purbet, arlo guzti horretan lan egiten dauden instituzioekin, lantzea berdintasuna eta eurepe inkorporatzea politika sektorial horretan berdintasuna, eta genero ikuspuntua, ez da. Eta, hor gabiltza beti gu. Daneka zapurbet koordinatzen eta kolaboratzen aurrera emateko hori, bai. Eta hori guzti hori, martiaren 8an aireratuko da kasu honetan, urterik urte, lema bat, mezu bat, beti helburu berberagaz, baina emakundek egiten dau bere lana eta aurten zelan dator eguna. Guk martiaren 8an gure aspalditik gure politika izan da testigua beste batzuk. Bai, guk uste dugu guk beste urte guztia dakagula lan egiteko, eta hori da ganera gure helburua eta horretarako sortu zen emakunde lan hori egiteko, eta martxoaren 8ak guk ez dugu etzen bertan egunean ez dugu etzen ospakizun batepiz, eta ez dugu parte hartzen beste ekintzetan. Zergaiti, guk uste dugu hori eguna kalean dauden umeen eguna da, elkarteen eguna, talde feministan eguna, eta apurbet sozietatea edo gizartearen eguna, eta gizarteko emakumeen eguna. Eta guk egiten duguna urtero da, bai kanpaina bat martxan jarri, azte bete gitxi gora bera irauten daben kanpaina bat, eta urtero lema bat edo lelo bat edo hartzen dugu, ardatz moduen, ez da. Eurton zein hartun dugu, hartun dugu erantzukizunaren banaketa emakume eta gizonen arteakoa. Zergaitik, azkenean
erderaz esaten da korresponsabilidadea, ezta? Azkenean asko egin da konziliazioaren inguruan, baina bai ikusi dugu konziliazioa izan dela askotan emakumeri laguntzea bai kanpoan eta bai barruan egiteko neurriak ipintzea, ezta? Eta claro, hori bez da, azkenean ikusi dugu urte honetan emakumeak arlo publikora sartun dirala, baina gizonak ez dira sartu arlo pribatuan. Orduan ze pasatzen da, un momentuan gitxi gora bera horren estadistikak esaten dabe, barruko lana edo lan pribatuak emakumeak edaten da bera gainean 70% hori. Eta orduan esaten duzu, da hori zeran egiten dabe bai kanpoan basauz lanean, beste, edo bentzet gizonen moduan zauz kanpoan lanean, eta etxean hori porcentaia bai zeure ganean bada. Orduan ikusten duguna da, gizonak ez dauzela arlo pribatuan sartzen eta erantzukizunak hartzen. Orduan, oin gu beti egiten dugu berba korresponsabilitatea, ezta? Hori, erantzukizunen banaketa bai arlo publikoan eta baita ere arlo pribatuan, eta purbet deialdi bat egin gizonezkoari, eta urtengo kartela da emakume bat lau eskuekaz eta esanez, erderaz esaten da, echarme una mano no es suficiente, eta euskeraz laguntzea, niri laguntzea ez da nahikoa, askotan gizonak esaten dabe, bai ni lagunduten dut, ez da, lagundu, ez da lagundu, hemen danan etxea danana da, dana bizigara, eta ez da justo bakarrik emakumeen gainean egotea horren erantzunkizuna. Además, hain importantea dan erantzunkizuna, zeda zaintza, biziona eta hori ematea, bestela mundua esan eurrera joango, ez badau nonor horre gauzak egiten, eta orduan hori ez da justizia mailan, ez da ondo, segaitik emakumeak eroan behar da bekarga guztia, ez da. Eta orduan, hori izan da urtengo leloa, uste dugu, gizonak asko bebai aurreratu dira horretan gauzatan, ez dugu esango, ez da nabaritzen, ez da, baina askotan izaten da hori laguntzea, ez da, guk esaten dugu adjunto a la dirección, ez da, askotan, ez da, dirección compartida, ez da, danak, hori, barruko lana lana da, etxeko lana dana da, etxean bizi diran guztiena, gero beste guzabadea umek eta bebai euren responsabilitateak hartun behar dira, baina bentzet etxekoa da biona izan behar da eta erantzunkizuna konpartituta egon behar da. Eta apurbet hori bebai sensibilizazio mailan harri egon behar da, zestantzien karga handia da emakume. Etxekoa beste behar bat dalako. Claro. Bat oso importantea. Etxea ondo zaindute badaukazuzuk, altzara joan lanera, altzara joan buelta bat, oso importantea da eta responsabilidad ezin da bakarrik emakumeen gainean jauzi, ez da. Eta horretan gabiltza, purbete, sensibilizazio hori haber itxetxe apartetan endonerako izango da, ez da. Hobeto biziko gara da enok, bai emakumeak hori argi dau, baita ere gizonak, además uste dugu, estereotipo horrekin gizona bakarrik egin behar kanpoko lana, dirua karrietxera eta punto, horra maitzen da bera lana, bebai eurek geuzazko galtzen dauz. Zaintza, umen zaintza, nagusien zaintza bebai, gurasoen zaintza, eta mundu afektibo horretan bebai geuzazko galtzen dauz. Eta orduan, uste dugu, privilegio horrek galtzea, ez da izango txarrerako, izango da danan onerako bebai, ez da, eta horretan gabiltza. Ganera, etxean seme alabak dagozan kasuetan, etxean ikusikoa ikasten da. Claro. Horreitik ez dira gauzak aldatzen, pentsaten dugun nainarin. Azkenean estereotipoak ez badira aldatzen, bebai gure generazioak ikusi da bena ikasi dau, gure seme alaba bebai ikusten da bena ikasiko dau, da zuk beste modelo batzuk ez badira etxean ikusten, ez dira sartzen, ez da, eta hori azkenean burutik, begietatik, belarritik, leko guztietatik sartun behar da apurbet bere ganatzeko, ez da, eta, modeloak aldatu egin behar duguz, ez badugu nahi,
hau denpora askotan eta urte askotan generazio askotan irauntzea, ezta. Ejemplo ona hemen behar dugu, ezta. Eta zelan da hori ezaera hori, etxean entzuna, umearen zentzuna. Claro, eske holan da. Guk, gure generazioak eskusa hori eukin dau, eske guk beti ikusi dugu aita lanean eta ama etxean. Gure seme alabak zer ikusten dabe, ama eta aita kanpoa lanean eta bakarrik ama barruan lanean hori ezinezkoa da. Aparteke, karga handia da emakumeentzat eta hori ezin da aurrera eraman. Azkenean, gero ikusten da osasunean eta bizi kalitatean ikusten da emakumeak oso estresatuta daoz, gero eta enfermea gehiago deko iese, zeraiti da karga handia dakagulako, bat kanpoan eta orduan, badana banatzea da helburua, ez da. Hori da, helburua. Arantza, kanpaina hau zelan bideratuko duzue, berala hasiko zarie, martxoaren 8 ekitaldirik egin ezarren, honegaz zeuen erara bat egiten duzue, eta badator kanpaina. Guk egiten duguna urtero izaten da, gitxi gora bera 5.000 kartel banan duten dugu instituzioen artean, eta baita ere udalen artean, eta gero bebai, baiten dugu hori, betikoa markezinak eta purbet horrelako gauzak, eta gero, geur dakagu prentzaurreko bat, kanpaina aurkezteko apurbet gizarteari, eta hori izaten da, eta gero, honetan egia da, medioetan eta gehiago urteten dugu, deitu egiten duzuelako apurbet gure eritzi emateko, eta hori, bai abentzet, egun hori, emakumeentzako da, eta ez instituzioentzako, gu badako lan eiteko beste bila bat egun urtean zehar, eta horre egon behar gara, eta kalean, eta ospatzen, edo ekintza rebindikatiboak egiten, edo ospatzen, edo dan alako bakotxan nahi daben moduan ospatzeko eguna emakumeen hori aspaldian hartu zen duen erabakia da, bai, azkenean, espazio guztiak entzen badotzegu kaleko jentean, da maz gizarteak lan egin, bakarrik instituzioak ezin dabe errebindikatu horre gauzak, ez da, hori kalean egon behar da, eta rebindikazioak kalean egon behar dira, eta protagonismoa, bentzet egun horretan, emakumeena esan behar da, eta orduan, pentsa gendu noindalaia espalditik urte batzuk, gu ez protagonismo hori eskentzea guk beste gauza batzuk antolatzen, normala da, gure ekintzak igual, jente gehiago edo batuko da biela, edo medioak gehiago jango dirala, orduan pentsa gendun, guk badeko gula denpori protagonistak izateko, edo bentzet notizia izateko, eta egun hori kalean ospatzea, eta emakumeak ospatzea ez guk. Ospatuko da, eta ondo ospatuko da gainera, azken urteotako ari jarraituta, ez da? Bai, ekintza pila badau, gero, udalazkope bai ospatzen da geuzak, edo afariak, edo ez dakizen, edo taldeak, edo, bakotxa bera modura, gauz pila bat ekintza, ze jenteak además guri gonbidatu eitzen dozko, eta guk beti izaten dugu, ez bateraz besteraz kadala inora jongo, eta ikusten dugu urteak pasatak gero eta ekintza gehiago egiten dirala, bai taldeen iniziatiba moduan, baita ere udala moduan, apurbet mobilizazioa egiteko, eta oso ona da, ez da, azkenean, egun bat ospatzen denean, zer geratuko da zer gaitik ospatzen dan, zer nahi da benezan, zein da errebindikazioa, zein da helburua egun horretakoa, beti da eskusa hon bat, bentzet horren inguruan, gai honen inguruan berba egiteko, eta, apurbet kalean egoteko, ez da bai da. Eta, nik uste dut, segurazki, urton larun bata edo zapatua tokatzen da, osake, primeran, osake... Giro apur bat epeltzeko. A ber, oin heldu dazku justo negua, baina, segurazki, modu bateo bestera, ondo ospatuko dala, hori seguru da. Amaitzeko, geure entzuleek segurutik jakingo dabe, ez da zeueke non zagozen zein behar egiten daben, baina eurei be gomenigarria litzateke jakinaraztea hor zagozela, ez da herriari zabalik.
bueno, emakunde herriarentzako eginda da, gu azken batean, hori, guketan esaten dugu, gu directamente edo zuzenki gizartearekin ez dokogula hori mostradora eta holan ez dala, baina, bueno, beti gaoz kalean, eta gure helburua, gure ardatz bat hori sensibilizazio kalera, guk elkarteekin, emakumeen elkarteekin, harreman oso zuzena daukagu bebai, eta bueno, gure atea beti dagoz irekita, eta aldan neurrian beti egoten gara, kalean, baina, bueno, gure lan gogorra da beste bat, bai, eta hori, politika publikoak aurrera eramatea, eta gero hori nabaritzea emakumeak, ez bakarrik gauzak egitea, baina gero hori pini behar da martxan eta instrumentuak eta hori martxan eukitzea, zean azkenean helburua lortzeko gauza asko egin behar dira, bakarrik kalean egon, ez da, gauza asko egin. Eta, bueno, guk beti gauz prest edo zein gauzatarako, eta beti, bueno, gure helburua bentzet hor kalean egotea da, eta aldan neurrian kalean gaude beti, eta, bueno, zuzenki emakumeekaz errelazionatuta, ez da. Baina, bueno, hori, papel bia dakaguz, kalean egotea, eta bebai hor instituzioen artean apurbet bultzatzen, ez da. Baina belantzia aurrera doa, ez da? Bueno, bai, aurrera doa, eta, bueno, gu bagoaz horre, lantzen danan artean, euren emakume laguntzarekin bebai, azken batean eure bebai parte hartu behar dabe, eta gu hor gaoz bebai. Arantza Madariaga, eskerrik asko, Bizkaia Irratiaren sintonian egotea gaitik, emakundeko idazkari nagusia, jaso dugu informazioa, eta jasotakoa badakizu, guinen bidez zabaltzen da Euskal Herrian eta munduan zeraitik ez. Venga, eskerrik asko zuei. Mila eskerta ondo izan, hurrengo arte. Bai. Andrasko behar ginen nazio arteko eguna, historia. New Yorkeko fabrikako zutea, 1911. Sarri entzuten dan berzino batek dino, Ameriketako estatu batuetako oihalgintza fabrika baten jasozanak eragin ebala martiaren sortzeko eguna. Egunaretan bertako Andrasko beharginak greban egozan, jasaten eben esplotazio laborala salatzeko, enpresan isita eta ugazabek zu emon eutzen eraikinari, eundaka Andrasko bertan erreta. Iturriek dinoenez gertaera itzelezko bildurgarriarek benetakoak izan ziren, baina ez ziren zehat martiaren sortzian gertatu, ez eta 1857 urtean bere. 1911 martiaren 25 izan zan hori, New Yorkoko Triangle Shirtwaist fabrikan. Beste iturri batzutara jota, Triangle Shirtwaist enpresea itaturik ezei dago guztiz argi bere ugazabek zua emone utzen fabrikeari, ala zute hori istripua izan zan. Askotan, gaizkile absolutuak topatzen dira historian dinoea dituek. Kontua kontu zua biztu zan eta gertaerea tragikoa izan zan. Oial fabrikako Andrasko beharginak gehienak italiarrak, judu inmigrante gazteak, astean $5 truke 60 ordu baino gehiago egiten eben behar. Lan baldintza inhumanoarek aiti protestatzeko 4 hilabeteko grebea egin eben, 1910 urtean, baina ugazabek ez zituen Andraskoen sindikatuaren eskariak onartu. Fabrikan zua hartzeko moduko materialak egozan, oialak, papelak, gazezko iluminazioa, ez edango segurtasun neurririk barik egozan eta estintorerik ez egoteaz ganera, hainbat solairutan pizutan atzeko ateak girutzez izita egozan. Hori zan Andrasko beharginek atzedenik ez hartzeko neurrien arteko bat. Era horretara 1911 zutea azizanean, beko solairuetako Andraskoek egin eben iez, besteak harrapatuta geratu ziren.
9. solairuko ate nagusia garrek blokeatu ebenean, ez zegoan atzeko aterik zabalik. Gehienakan erreziren, 156. Andrazko beharginen nazioarteko eguna baina esan gertaera areetatik sortu. New Yorken jasotakoak lan legedia, eskubide eta segurtasun arloetan hobetzeko balio izan eban, baina horrez ganera, zuteako jartzun handia izan eban, eta Andrazkoen burrukan munarri izan zan. Izatez, Ameriketako Estatu Batuetan sufragismo eta emakume beharginen errebindikazio eta greba mugimenduen aritik, 1909 daborduko Ameriketako Estatu Batuetako alderdi sozialisteak Andrazkoen egun nazionala ospatzea ebatzi eban, urrengo urteetan, zezeleko, otsaileko azken domeketan errepikatuko ebana. Behargin mugimenduaren giro horretan joango zan munduan zehar Andrazkoen eguna finkatzen. Andrazkoen eguna beharginen mugimenduari lotuta 1910, 1916. 1910 urtean Kopenhagen batutako Andrazko sozialisten bigarren konferentzia internazionalak Clara Zetkin aleman ordezkariaren ekimenez, aurrerantzean Andrazko beharginen eguna ospatzea ebatzi eban, Andrazkoen errebindikazioa babesteko, sufragioa, bardintasun legala, eskubide laboralak. 17 herrialdeetatik gitxi gora berako baten, heldutako 100 Andrazko baino gehiagok baieztatu eben proposamena, eta Andrazko langileen eguna lehenengoz urrengo urtean ospatu zan 1911ko martiaren 19. Ekimenak Austria, Alemania, Suedia eta Danimarkan izan eban jarraipena, guztira 1 milioi bat persona mobilizatuz, mitinera, manifestazioetara, hainbat eta hainbat urreratu ziren, Andrazkoak nahi gizonezkoak. Ospakizuna hurrengo urteetan bere errepikatu zan, baina ez beti egun berean, ez eta herrialde guztietan bardin bere. Esan dugu Ameriketako Estatu Batuetan zezelaren azken domeketan izaten zan, Errusian bere hilabete akabu hori hartu eben, 1913an Andrazko beharginen eguna lehenengo ospatzeko. Europan martian egiteko ohiturea egoan, hilaren 8an, inguru horretan behin itein bai. 1914 munarri da, Andrazko beharginen eguna, gerra zibarriaren aurkako protestak egiteko be izan zan. Eguna aldatu eginda, datea ezarri arren, finkatu arren, iturriak asko dira eta emoten dau, ospakizuna gainbera joan zala urrengo urteetan, sekula desagertu ezan arren. Esate baterako Sovietar Batasunean, Alexandra Kollontai boltxebike feministak Lenin komentzitu eban egun ofizial hori ezarteko. Euskal Herrian bere historia dauka egun honek. 1975 urteragoaz orain. Nazio Batuen erakundeak Andrazkoen nazioarteko urtea ospatu eban, eta aurrerantzean urtero mundu osoan Andrazkoen eskubiden aldeko egun bat egitea gomendatuz. Alan, 1977an Nazio Batuen erakundea ofizialki hasi zan Andrazkoen emakumeen eguna ospatzen, eta mendebaldean ez eze, 3. munduko herrialde askotan be egiten. Gaur egun herrialde askotan martiaren 8. izaera erreibindikatiboa gordetzen badau bere, beste askotan ezanai ideologikorik bako Andrazkoen omenezko ospakizun bihurtuta dago.
Andrazko behar ginen nazioarteko eguna, Andrazkoen eguna. Aurten bere, geure artean.